taburetea dazkagu, txino, ez tala ero zuena, ez dakit nola jarri. Benetan, Ura nahi bali madugu eran, bueno, ez dakagu, azteko, baina nahi bali madugu, jetxin biagera, bueno, hau parte da, Oin entzutenen itzalokorru du jata. Bueno, niri esan ziren eta nik ala esan nien hau eri, bueno, oinen aipatu dute baitxare, gure tartean saiatuko gera pixkat, irakurleak nola, ez dakit, nola eraikitzen dian, edo transmisio faseak, eta, bueno, titularra beti oso pomposoa geratzen da gero edukiz bete dira da, ezta. Eta erabili dut pixkat tabureten eta, tranquil, bai, ni nola jarreko naiz, oin txiki sentitzuko naiz, hor, beia. Bestela ere daka tendentzia nik txiki sentitzeko, hor jartzen ba naiz, akabo. Bueno, esan nahi dut, irakurle askorentzat, bueno, ez irakurle ez, pertsona askorentzat irakurtzea, edo euskeraz irakurtzea da hau. Haulako taburete baten gainean egon, tragu hor behian dakazula, jetxin biana, izartuen bihot, ze pereza, ez nau eroso, deseroso nau, ez, pixkat, nik uste balio dezakela, ikusteko batzutan ze komplikatua dan irakurtzea eta zezanik ez euskeraz irakurtzea. Orduan, taburetetan gaudenez, ni saiatuko naiz, bueno, pixkat karturatuko naiz, ezken bestela edatzen da oso serioa eta oso bai, izkata gustatzen. Bueno, orduan saiatuko gera, eta oin esango diet, ezkin improvisabindo pixkat, taberna baten gaudela. Eta orduan liburuak idazten ditugun hiru pertsonen arteko tertuliatxo bat itzen saiatuko gera. Hola gauza formula magikorik ez du emango, ze bestela erresa izango zen, nola egin irakurle bat du hau. Hemen aterako balitz oin ordu erdixan, ze ondo, ezta? Hemen dikurtengo zen, ez dakiz ema jente hor lehen jarri duten azokatxo hortan liburuak barra erostera. Ez dugu hori lortuko, baina, bueno, ber, ze okurritza jakun. Bueno, azteko, ez dakit, testuinguru bat emate aldera edo, egonitza pixkat datuen bila, ze datuak asko jazten dute, ez da, kokatzen laguntzen gaitxue, eta gai honen inguruan topatu duten bakarra, igual egongo da besteren baina ni topatu duten bakarra da, edo azken abentzat, elkarre 2017an ziadekori eskatu zion, pixkat, Euskal Herriko biztan lehen irakurketa eta musika ohituren inguruko azterketa bat egitea. Orduan, nik emaitza batzuk atera ditut, 2017koak dira, ez dakit gauzak asko aldatu dian ala ez, baina, bueno, kasu urte hartan bentsat, hauxe izan zen jaso zutena. Euskal Herriko 16 urtetik gorako 10 biztanetik 7 liburu irakurleak dira. 10 biztanetik 7. Hoietatik 6, ohiko irakurleak da, azken hilabetean liburu bat irakurri dutela. Eta bat, noiz behinkako irakurlea. Hau da, azken 6 hilabeteetan libururen bat irakurri duena. Emakumeetatik 75 esan zuen, edo onartu edo aitortu zuen, tarteka irakurtzen duela. Eta gizonen artean 74. Eta euskal liburuen irakurlea 10 biztanetik bat. Zergatik hain gutxi, ze arrazoi ematen zuten? Alde batetikan ez daukatela ezagutzarik, ez dakitela ze argitaratzen den euskeraz, ez dagoela beraik nahi dutena, edo eskaintza ez dela nahikoa, ez dutela aurkitzen berain gustoko generoa, edo estiloa, edo ondana berakoa, eta ohitura falta. Azkenean oso lotuta daude hirurak, ezta? Ez ezagutzea, ez baduzu ezagutzen, ez dakizu zer argitaratzen da. Eta nola ez duzun ezagutzen, eta ez dakizu zer argitaratzen da, eta pentsatzen duzun, ez dagoela zure gustoko ezer, ondorioz ez duzu irakurtzen, ondorioz ohitura falta daukazu. Orduan, klaro, liburu bat euskeraz irakurtzeko erabaki hartzen duzunean, ze pasako jatzu, hori ez da burete batera higo, eta botella behian, eta ez dakize, eta, deseroso, zaila, arraroa, eta bar. Bueno, orduan, hau, ez genuen igual taberna batenik ez da nola esango, baina, pixkat kokatza aldera, ez dakit, pixkat haurtzarora joko dut, ez da zehorrazten da, azken batian transmisioa, ez? Txikitatik ze jaso dugun etxean. Eta orduan ni jakin nahi naban, zuen kasuan, ea ze oroitzapen daukazuen,
ez dakit, bentsat, galdera hau seguramente ez da lehenengo aldia, etxen dizuetena, orduan, zein da daukazun lehenengo oroitzapena liburuekin, bai, edo ipuinekin lotutakoa, zer referentzia daukazua? Ni akordu, nahi baduzu ni, nik, bueno, suerte hortan oso zorionekoa izan naiz, ez? Persona batzuk aleginak egin behar esaten dituzte eure bakarri bidea hasi, ez? Eta beste batzuk bidearen tarte handi bat jasita daukagu. Ni jaio nintzen Euskara Batu asistitzen zenean, jaio nintzen ikastolak asistitzen zirenean, alfabetatu ninduten Euskaraz, Euskara da nire ama hizkuntza, elebiduna izumetarik, nire etxean aitak eta amak biek asko irakurtzen zuten, liburuak zeuden, eta irakurri izan dizkiate ipuinak nik irakurtzen jakin baino lehen, ez, beraz. Urgentziazko lehenbiziko literatura hori aurre ematen dieguna, oraindik irakurtzen ez dakitenean, konsideratzen dugulako urgentea dela ipuinak entzute aurrak, ezagutzea, etxean eduki dut, ezta? Eta hori da nire lehen oroitzapena, ez, ohean egotea eta ipuinak entzutea. Eta horren balioa ez dut inoiz gutxietsi, oraindik ere irakurri izan ditudanean gerora, liburuak umetatik oroitzen ditudanak, ez? Gehien bat aipatuko dut bestatzuk ere badoi, baina bestatzuk daukat oroitzapen lausoa bezala, ez naiz akordatzen, ez da? Esaten dut batzutan eta ematen du broma bezala, gehien gustatzen zaidan atxaga dela txitoen historia idatzen zuena, baina ez da broma, baina egia da, ez? Eta irakurri nuenean berriz duelago ez horren beste urte batzu txitoen historia, iaia negarretaraino unkitu nintzen, ez? Eta hor zegoen literatura daukan guztia, magia guztiak zeuden, ez? Eta zegoen humorea, historia bat superpolita, unkigarria zana, zegoen literaturaren magia, bakero bat agertzen zan horrez, txito guztiak aldarrika bakarti jens, eta beraz hori da nire lehenbiziko oroitzapena, ez? Aita gehienetan ipuinak esatea, eta gero uste dut problema sortzen dela, belarritik jaso beharrean ipuinak, begietatik jasotzen hasten garenean, edo jaso behar ditugunean, hor gertatzen dela galera handi bat, ez? Eta hor, ume guzti, gustatzen zaie esatea norbaitek, etorri, puntxu bat entzutera, hori, ez dakit dago numerik hori gustatzen zaionek. Eta baina nerabe guzti izai gustatzen irakurtzea, edo gazte guzti. Eta hor badago galera bat, telebistan Coca-Cola audientzia ditzen zenaren galera hori, gertatzen dena baita ere telebistan, marrazki dizudunak ikusten dituzte euskaraz umek, baina gero ez dituzte ikusten euskarazko edukiak ez daudelako, askotan, ez? Gaztetxoek eta hor dagoen galera hori, baina nik uste dut transmisio umetan egiten dela, eta gure pentsatu beharko genukela gehiagotan, eta ez gu bakarrik hemen, ez, taberna honetan. Zergaiten pasatzen zaigun hori, ze nik uste dut erantzun batzuk oso zaila direla. Baina gauza batzuk egiten ditugunak ez direla oso onak, eta horiek egiten utziko bagenio zerbait aurreratuko genuela. Bai, eguerdion. Ni nera benitzela irakurzaletu nintzen, bai. Ibartarra naiz eta nahiago izaten nuen, liburuetatik iez egin, nire gurasoen etxeak, oraindik ere baditu paperez egindako hormak, liburuak baino ez daude, eta baliabide guztiak izan dituen irakurzaletzeko aur nintzela. Baina nahiago izaten dituen, beste erdoia eta amiantoa eta fabrika zarrak, ez? Ibarko fabrika zarrak eta nera benintzela, hori jai hori bukatu zen, batez ere hezkuntza ulertzen eta onartzen ez nuen hezkuntza bat jasotzen hasi nintzelako, bai? Eta hor erantzun batzuk ero behar ziren, nota batzuk behar ziren, eta orduan zigorrak ailegatu ziren, ez? Eta orduan eskertzen dudana da, zigor horietan gurasoen etxeko paretak paperezkoak izatea, bai? Testu liburuetatik iesi, nik uste diskoetatik eta komiketatik jaso nuela irakurzaletasuna. Hordatzen ez, Zimok, Zona 84, eta batez ere disko batekin irakurzaletu nintzen, kuriosoa da. Ituitzen Ezekiel. Irakurzaletu eta idazten hasi nintzen orduan. Eta ero konturatu nintzen, badela, norberaren egia, norberaren mina, norberaren zauria, erakusteko modu etiko bat, badela bestena irakurtzea, norberaren oiua entzun nahi bada, bestena ere
entzuteko eskuzabaltasun hori ero behar da. Eta nik hori daukate, eta ero era kompulsibo batean hasi nintzen irakurtzen, baina pizkat goratzot institutuan, hau da, 3. mailan ero esan behar zigutenean, 2. mailan egon da 3. mailarako zenean onkixotea, ni saiatzen nintzen aurreratzen. Hau da, beti kontra... Etxean zen euka liburua eta etxezen nazan zure... Aurreratu egiten nintzen. Ja. Aurreratu eta, ez daukate beste... Eta hor, nik ustote hor hartu niola. Gero anaiek eta gurasoek esango dute liburu bakarra irakurri nuela, eta ala, pequeño fantasma. Baina nik nahi dut, ematea nola baiteko edertasun hori. Bai, testu inguru, zure biografia idazten dania piskat hori ondo... Hori da, el pequeño fantasma... Liburu bakar bat irakurtzea eta liburu hori izatea el pequeño fantasma nahiko poetiko, errelato polita da. Bai, el gran fantasma. Ikusi, aurrekoan, ez dakit galdera kortik joko duten, baina lanean, lankideak bilduta geunden eta batek esan zuen, badaukagu ikasle bat, hilabete eskaz, daramagu saioekin eta 3 liburu irakurri dituena. Ostras, zoriondu egin behar dut, ez? Eta harengana joan nintzen eta zen, ostras, 3 liburu hemen dagoen bitartean, 3 liburu, euskarazko 3 liburu bizitzan. Eta ala zen. Bigarren aukera zen. Bai, irakaslea, 50 urtetik gorakoa, eta ez dakit, ez nekien bronka bota behar nion, zerbait esan behar nion, zoriondu, bazelako lane kontra egiteko modu bat. Ze liburu ziren galdetu? Hori da, baina pentsatu nuen hori, batez ere, eta egin nuen olako hasiko zen, ez dakit, makilakizki, teotrenean, eta ero zen, baina ziur, 3. aurbesoetakoa izango zela, eta aurbesoetakoarekin nolabaitolan tripak mugitu zitzaizkion, eta nolabaiteko trauma sortu eta urruntasun. Besteik ez. Eta flertu nuen. Bueno, irakasleak aipatu dituzu egiz esan, zuk haurtzaroa aipatu duzu gehiago, ez da, etxean bizitzen dakoagatik, eta zuk nera betasuna. Egisa da, eraberean, dara jasen dugula lehengo literatura belarritik ez da kontatezkigutelako historioak, eta gero, nik alde batetik bai pentsatzen dut, irakurtzen azten geranean, edo ikasten dugunean irakurtzen horrek alde batetik, ez dakit ez, sentiarrazten gaitxo, bentsatalizan beharko litzateke, boteretsu moduan ez da, orain aukeratu dezake nik zer irakurri ez da. Eta, sin embargo, hori ala izan beharrean ez dute erabiltzen. Esan nahi dut, igual, txikia dianean oraindik bai, usatzen zai irakurtzea eta bar, baina gero nera bezaroan, zuri ez bezala normalean beraientzat eskolan, eta pixkatamen ja, sisteman sartuko gara ez da, ez dakit, beraientzat, esaten zaienean, liburu bat, edo 2, edo 3, hori eskolan dara bera ez dakizen badan ez da, irakurri behar da, ez da, beti da, ze pereza ez, ze karga bada, lan bada ez da. Eta lehen lamailen nahi patu den gauza, nik gustatu zen importante dela, zergatik, edo nola eraikitzen da hori, ez da? Da, alde batetik liburu bat derrigorrez irakurri behar dute, eta gero, irakaslek jakiteko liburu irakurri dutela, hor, ez ezkialako azterketa, eta gizea, pixkat. Orduan, pixkat, zure kasuan gainera, eta irakasle bat aipatu duzu, zu irakasle izateaz gain, irakasleak ere trebatzen dituzu literatur formakuntza horretan. Orduan, ez dakit, hemen irakasleren balin badau. Beraien ardura ere bada, ez da? Literaturarekiko maitasun bat eragitea ikasleen artean. Adibide bat, adibide asko, gabian egon naiz hueltaka eta loko adibide benetan, grazia izan dezaketen adibideak ero apuntatu ditut, baina konturatu naiz, egoera latz batean gaudela. Iraleri eskatu zitzaion, eskatu ziguten goitik, ez dakitu, goia zer den, ente, goia lakoa deitzen da. Eskatu ziguten irakurketa plana egitea, irakurzaletasunarekin lotutakoa. Eta irakasleak trebatzeko, irakurzaletasunean trebatzeko. Eta akordatzen iz, 100 orrialde idatzi genituen,
eta hori bidali, eta alako batean, laburragoa. Zenbat bidali zen dituen? Zenbat zian? 20 egun jakitzeko gero referentzia. Laburragoa, 20, laburragoa. Azkenean 2 horritan geratu zen gure irakurketa plana, proposatzen genuen. Elkartu ginen, goikoekin, lakoan bizi den hoiekin, eta, hemen elkartu gara, eta, zei iruditzen zaizue gure plana, gure plan laburtua, eta, ez dakit, hortaratori gara, zuek kontatzera. Kontatu hitza, jasen, hau bada olako regresio Benjamin Batoneskoa, hauek irakurtzen hastu dute, ez dute irakurri, irakurketa planerako proposatutako laburpena. Hau da, makilakizki eman ezkero, ziurrenik ez lukete irakurriko ere. Orduan hori da gertatzen zaiguna. Hau da, Hiroshima bombarduatu zutenek, zeinek eman zion tiro, zeinek agindu zuen. Eta antzera gertatzen da nik uste dut irakurtzaletasunaren kontuan. Hemen hausia ez da irakasleak irakurtzaletu behar ditugu, nola biteko zubilan egin dezaten eta ikasleak irakurtzaletu daitezen. Hemen ez dugu, ez dakit, badakit, kirolaren inguruan egin izan zela, baina hor, futbolzaletasuna ziurrenik esen agertuko hemen inorrez, hori aipatzea, noiz etorri zitzaizun futbolzaletasuna. Ez dut uste Manolo el del Bombo gonbidatu zenutenik ona hortarako. Baina irakurtzaletasuna, hau da, nola baiteko bilaketa bat egiten da. Galdera, niretzat oso argi dago, hau da, digikurri, erokurri digi egitera behartu gaituzten, ero irakasleak behartu dituzten moduan, dekretuz, irakasleek jakin beharko luketela zer dagoen. Ez bakarri proposatzen duten liburu hori, hau da, 30-40 urtetan arrakasta izan duena, 110 estren estiteko, noan da, sartu gabe autorearekin, baina berritu, eta ezagutu gaurra, ikaslea, irabea. Baina katalogoaz gain, zer irakurri, gero oso importantea da, irakurketa horren inguruan egiten da lanketa, hor lehen arkaitzak esan daban hori, ez dakit nik gogoratzen naiz, instituto garaian, nik bai ukinaban literatura irakasle bat, bere klaseak oso ezoikoak zian. Bera mai gainean esertzen zen hanka gurutzatuta, eta, venga, hain irakurriko dugu, nik beti gogoratzen dut, Federico García Lorcaren La Casa de Bernardo Alba. Eta, txandan irakurtzen genuen, eta ezagize, eta gero, horren inguruko tertulia bat zan itxen genuna. Orduan, erakusten zigun ez bakarrikan literatura maitatzen baizik eta bizitzaz hitz egiten, ezta? Eta zeharka bazan ere pertsona ibandola eraikitzen zen, zergatikan Bernarda zan bezalakoa, ero bere izenetik abiatuta nola izaera bateren baten zitzaion, eta bar, ezta? Orduan horregatik esaten nizun, zuen laburpen horretan, baita ere, ez dakit olako jarraibide batzuk ere daude, gaur egun eskola batzutan nik badakit, inkluso liburuak agintzen dizketenean horrealde kopuru minimo bat ere esaten ditelea ekibea dituztera liburu. Hau da, ezin dituzte irakurri, komikiak eta album ilustratuak ez, egun da ez dakiz ematorialdetik berako liburuak ere ez, eta bar, ez. Eta, klaro, gero, egiten diete, lenguan eralabak esaten zian, ez dakize, gure gelan, hainbat liburu irakurri behar izan ditzu, eta batek, beti dau gelan bat azkarragoa dana, gero bidali zien WhatsAppez, denei, 20 minutuko laburpen bat, liburuan inguruan, beste guztiek irakurri zutenek ere, jakiteko pixkat zertan zijoan, ez da. Hau da, egiten dutena da, lan bat gehiago izango bali bezala, irakurri, eta listo, ez. Orduan, ez dakit, hor irati, zuk zela ikusten dozu gaia? Gaztetxoentzako literaturan agertzen diren aje guztiak direla, berez, geure helduen literaturan dauden, edo sistema helduan, heldu gabe ere baden sistema honetan, dagouden gaitzak ikusten diren erabetasunean hobetu, esan dut, ez? Beraz, hemen dago gaixotasuna, hemen dago sukarra.
Azer jarri duen adibidea ondo erakusten du, ez? Irakurtzen ez duten guraso asko ezagutuko dituzuen, nahi dutenak seme-alabak irakurtza. Zergatik? Igual, zuretzat ez bada importante, eta igual ez da, esan nahi dut, benetan esaten dut. Zergatik, ez? Nahi duzu zure seme-alabak irakurtzen ikastea, eta nola? Eta orduan esan beharko genukela nahi ez dugun gauza bat, eta da zintzoa geure buruarekin, ez? Besteekin baino lehen hau geure buruarekin. Eta pentsatu beharko genukela benetan zenbat irakurtzen dugun, eta benetan irakurtzen duguna gustora. Eta norbaitik gustatzeko moduko liburuak egiten ote ditugun. Irakasleen adibideekin jartzearren, askotan umeek esaten dute, ikasleek esaten dute, aprobatu dutela edo suspenditu nautela, ez? Orduan, suspenditu bagaituzte, eta gertatzen zaigun guztia askotan esaten dugun moduan baldin bada, geure elebintasunaren errua, denak gauza guztiak hauek egiak eta behar bada ez onak. Euskararen, gaztelaniarekiko eta frantsesarekiko asimetriaren errua, jaurlaritzarena, kultura sailarena, guzti horrena baldin bada, orduan apur bat idazleok eta editoreok eta izorratuta gaude. Baina baldin bada, gertatzen zaigunaren parte bat, geure liburuetan baldin badago problema, horre ere bai, alegia, orduan zerbait egin dezakegu. Guk ez dugu idazten gaztetxoentzako berezegi. Hemen badaude salbuespe zoragarriak, badai asone, Angel Ertxundi beste bat. Eta ez dugu esan preokupazio hori, beraz gazteek izatea gurekiko saletasun bat guk ez dugu esan eurekiko inolako ia errespeturik ere ez, hori arraroa litzateke. Baina gero gertatzen zaigu nik uste dut, ez da bakarrik gaztetxoak. Orokorrean 6.000 salbuespen jarri nitzake eta behar bada jarriko ditut, baina gure literatura, geure konplejoengatik, geure hizkuntzagatik, arrazoi historikoengatik, oraindik ere nahi dugulako egin literatura demostratzen duena badaukagula hizkuntza bat literatura egiteko modukoa dena, hori demostratu beharra balego bezala, 1000 gauzagatik, egiten dugu literatura bat ez diena begiratzen horren beste irakurlei. Ez du egiten horren beste irakurtzeko moduko literatura bat. Nik hartze ditut tarteka liburuak esku artean, eta lehenengo esalditik dira sofistikatuki arraroak esaldiak, ez? Baina ez ulergaitzak, esan nahi dut, batzutan gaizki idatziak, nahiz dirudien kontrakoa, ez? Eta ez dirudienak irakurtzeko idatzitako esaldiak, ez? Idazleak beran nik uste dut batzutan ahaztu egin duela ze liburu irakurri nahiko lukeen, eta idatzi nahiko lukeen liburua, eta hori problema bada. Eta irakurleei gainera hau frogatzeko begira zenbateraino normalizatuta dagoen hitz egitea persona batek, idazle batek esan nahi dut, literatura askoren kontra eta irakurleen kontra eta era askotako literaturen kontra. Literaturari buruz esaten diren gauza itxusik gehienak idazleok esaten ditugu. Hori da gauza tristea esatea da, eta mina ematen esatea, aitortzen dizuet, baina egia da. Eta irakurle gauza oso politak esan dituzte beti, eta beti pentsatzen dute, ulertu ez dute liburua, ez ulergaitza zela, baizik eta eurek ez dutela ulertu. Konprenitu ez badute ariketa eurek esan direla. Utzi badute erdian, eta hala ere esango bezute liburu ona zela, zentzun dute ona zela, edo geratu zai impresio hori, baina behar bada esan, ez da gai esan irakurtzeko. Inkluso pentsatuko dute bukatu dutela, nahiz ez duten bukatu. Eta onartzen dutelako, sistemak onartutzat ematen dituen gauza asko, eta ez diote kasurik egiten, esaten duzu, irakurle zeurek aguz irakurtzak eman beharko liguke alako botere sentsazio bat, baina ikasten ote dugu geurek aguz irakurtzen. Hori da problema, askotan ez ez. Ez dugula ikasten, ez dugula respetatzen Quijoteren hasieran Cervantesek esaten di irakurlei, ez egin inori kasurik liburu hau gustatzen zaizuen edo gustatzen ez zaizuen erabakitzeko orduan, ez egin inori kasurik, zen nik adibidez, nik esango dizuet, nire etza liburu da munduko honena, baina ez esango dizuet, nik idatzi badut, ez, ama batek, aita batek bere aurrari buruz esango dizuet. Egiten ditu txorradak ere irudituko zaizkio, marabia batzuk, ez? Baina, zuk begiratu behar duzu igual aurra eta betxa, bueno, ez? Eta esaten die, hemen zuk agintzen duzu, hau zure etxea da, librea zara, zeure harima, zeure gorputzean daukazu, zeure libertatea daukazu, eta hau zure etxea da. Eta nik uste dut ariketa hori hendi falta zaigula egitea, eta irakurle asko konkistatzen ez baditugu da, askotan irakurle begira ez gaudelako, geure buruari begira baina. Hau da, idazlearen ardura ere bada, nurlaten, claro. Espada, igual ez, baina espada, insisto, izorratuta gaude, geure ardura bada parte bat, orduan zerbait egin dezakegu.
hori botere ariketa bada. Geure ardura espada behin irakaslearen lagun batek esan zien ikaslei hain zuzen. Ni banaiz, zuek suspenditu izanaren errudun bakarra, orduan urrengo orain rekuperazioan zer. Ezin duzu ezer egin, baina bada adibidez. Igual ez dituzuela ulertu gauza batzu, baina ez dituzuela galdetu adibidez, ez da, eta geratu zaretela hor ulertu gabe, edo ez duzuela bateri ikasi, edo ez nahikoa ikasi, edo ez duzuela halako alegin bat egin, edo zerbait dago, baldin badago, zuek egin ez duzuena, orain egin dezakezue eta gainditu, asignatura, ez? Baina dana nire errua bada, berrezo hasta mildegi berberera, ez? Nik nahi dut pentsatu zerbait gure errua dela, errua hitza hain da itxusia eta nazkagarria, orduan, baina pentsatu nahi dut baietz, gero erantzukizuna dela, eta egin ditzakegula liburu batzuk irakurriko dituztenak gaztetxoek, eta asko guri gustatzen zaizkigunak, eske normal ez gustatzen. Baina beste batzuk bizi daudenak, taupadaka daudenak, eta gaztetxoek irakurriko dituztela, eta inkluso debekatuko barekin izkie irakurriko lituzketela. Ramon y Cajali debekatu zioten novelak irakurtzea, eta orduan egiten zituen lapurtu auzokidearen etxetik, eta auzokidea pasteleroa zen, orduan, erabaki behar esaten zuen lapurtu pastela edo liburua. Ze biak iruditzen zitzaion enteratu egingo zela, ez? Pastelak eta liburua desagertzen bazitzaizkio. Eta orduan novelak lapurtzen zizkio. Orduan, dena dara igual, gertatzen dazuk idazleak epatu dituzu, eta ez importantea danez, idazleak irakurlea ere zaintzea, ez da ez bakarrik bere burua, ero bere lana, ez? Posible da, zen Bere baitan daraman irakurlea, klaro. Hori da, bai. Baina zen dut, zilegi da, momentu jakin baten, idazle batek erabakitzea, nik egin nahi dut gauza, ezagit berri bat, experimental bat, niretzat ere erronka bat izango dana, ez? Eta gero, irakurle batzuk ulertuko dute, edo ez, baina gustatuko zaie edo atseginez irakurriko dute, eta beste batzuk, ez daukate hau irakurtzeko ez da bere momentua, edo ez dute nahi, o lo que sea, zen dut, posible da dana, ez da? Baina... Posible, bai. Guk egiten duguna da alde batera, nolabait lerratzen gara, eskolatzen gara alde batera gehiegi. Eta hitzez ere gutxietxi egiten dugu irakurlearentzat idaztea. Eta nik esango nuke naiz eta eginen ariketa bat, Ulises bat. Bere helburua ez dena irakurle masa handi bat konkistatzea, baina nik ez dut uste Joycek horri uko egiten zionik. Nik uste dut bere ambizioaren neurria entzala handia pentsatzen zuela egin zezakela liburu bat, García Márquezek esaten zuen bezala, beste liburu guztiak alperrikakoak egingo dituena, ez? Eta halako ambizio erraldoi batekin, oso miresgarriaren ambizio batekin. Baina ez dut uste uko egiten zienik irakurlei, eta ez dut uste uko egin behar dionik irakurlei. Eta galderak egiterak orduan zure testuari, nola egiten dizkiozu galderak, espada inorentzat. Esan behar da norbaitentzat, zure baitako norbaitentzat, eta batzutan pentsatzen duzu, egongo da nire moduko norbait, ez? Eta batzutan egongo dire igual norbaitzuk, eta zuk egiten duzuna da igual oso herrikoia, ezta? Eta beste batzutan egongo dira gutxiago batzuk. Baina ez egiten duzuna ez delako autentikoa. Beti izan beharko litzatik honetan izan da autentikoa. Baina ezin duzu ahaztu komunikazio ariketa badela, ez? Norbaitekin komunikatzeko, berez geure buruarekin komunikatzeko da, ez? Edo gero hartzaroarekin edo. Baina kanpoan daudenek, zuk eskatuko diozu argitaletxe bati hor diru bat jartzea eta faktura batzuk pagatzea, ez, inprimatekikoak, eta orduan, etikagatik iruditzen zait, hori eskatuko badiozu inori, eta ez, email bidez bota zure lagunei edo zagunei, orduan egin beharko zenukela alegin bat beste aldetik entzuteko, ez, zer egiten ari zaren, eta alegin hori egin baldin badu Julio Cortázarrek eta idatzi baldin baditu historiako ipuinik honetariko batzuk, nik pentsatzen dut guk ere apaltasunez egin dezakegula. Baina igual baliteke prestigioarekin ere lotuta gotea hori, zure liburuan, ez, begiak ireko zaizkizu hor argi hitz egiten duzu pixkat, batan ze gutxi zentzen diogun elkar, ez da? Idazleo gure artean, eta orduan, horrek ere eragin dezak eragiten du gure sorkuntzan, ez? Badirudi, irakurlari bakarrikan begira idazten duen idazle bat, ez dakit, igual ez dago oso ondo ikusia, kritika edo saldu egin duela bere burua, hori da, merkantilizatu egin duelako, lehen inigo esaten zen bere garaio, beraz esanean, gezki ikusia zegoela asko saltzea. Orain ere, bai. Ez dakit, nik hori zan dut, nik uste gaur egon ere ez da hola oso ondo ikusia, ez da. Baina orduan, hor saltzen gara... Eta horrekin bi gauza gutxi ezten dira. Persona horrek egiten duen literatura, persona horrek egin duen literaturarekiko daukan harremanaren binkulo sakratu badago egiten dugun, sortzen dugunaren artean. Eta oso itxusia da, sugeritza inolako frogari gabe, persona horrek behar bada binkulo horretan badagoela zerbait itxusia. Egon daiteke, baina kanpotik esatea, alegia ez du egin benetan nahi zuena da autentikoa sana, baizik eta hau edo beste bilatzen zuena. Eta inoiz ez dugu esaten,
beste esperimentu batzuk, beste ariketa batzuk, izan daitezkela kritika erosteko, izan daitezkela sari bat irabazteko, izan daitezke, en fin, gauza askotarako izan daitezke, baina nire ez dugu sugeritzen dugu gauza bat denean oso experimental, ez dakiz gutxik irakurriko dutena, nik ere nire gauza experimentalekin bide bat esan da, nire anbiztia esan, alik eta jende gehienari gustatzea esan behar dut. Hor egiten dugu susmoa bota, eta hori da itxusia literaturarekiko, idazlearekiko, eta irakurlekiko, ze horrek esan nahi du irakurle hori gustatzen zaizkizuen liburuak txarrak direla, eta beraz zuen gustoa gaizki dagoela, eta zuengan zerbait ekibokatuta dagoela, eta zerbait itxusia dagoela zuengan. Ze libura ona bada ez zaizue gustatzen, eta txarra bada gustatzen zaizue. Hori esan dute idaz asko, baina normal. Hori esatea milioika personei buruz, eta nik ez dakit inoiz, noiz gertatzen den idazle hori ja ez esatea irakurlea. Hitz egiten du irakurlei buruz, ez paritz bezala. Eska, sospetxosa irutzen zait. Igual ez da irakurlea. Musikagintzan adibidez izan izaten da, asko sartzen dutenak ero jendeari, musika popularra bihurtzen denean eta nolabeateko ambizio hori sortzen denean, izenik ez dut esango, baina momentu batean batek esan zuen, gu gara asko saltzen duten hoien gustokoak, ez? Eta horrekin badago nolabaiteko, eta literaturan ere hori gertatzen da, ez? Oztakit asko saltzen dutenak, referentzia izatea, hau da, ez dut asko saltzen, egizkan dengan iristen, baina asko saltzen duen idazle horren gustokoa naiz. Eta esatu dute idazle mitikoa, pizkate ezurtazutu zero. Lehen ipatu duzu ezitzearena, baitazuk ere, kafea, hau da, nola ezitu ez, irakasle ero hezkuntzan nola txertatu ez. Nire etortzen zait batez ere, denontzat kafea den, hori, ipatu duzu, nola iristen zitzaizun ere, izidutuan irakasle horrek Federico García Lorcaren kontu hori eta ez. Ez dakit hemen irakaslerik badagoen eta ongo da, baina ez dut uste halako izaretenik, baina irakurzaletasunak etena izateren errua, suposatzot izan dela, eta iratik ala esan du, idazlea azke da, Cervantes azkea zen idazteko. Eta hori aipatzen zuen ez, Kixotaren sarrera horretan hori aipatzen zuen, hartu ezazue hau, askatasun osoz. Nik badaukat, txantxa ez dakit egin daiteken, baina badaukat sistema bat Federico García Lorcaren gorpua aurkitzeko. Espainiar estatuko bide bazterretatik joan ezkero bosgora esaten Izidutoko irakasleek zer egin duten bere poesiarekin, ziurrenik lurretik altzatuko zela fusil batekin, eta nik uste horrek egin duela, poesia disekzionatu, hau horrela da, niri horrek urrundu egin ninduen. Kafea denontzat baldin bada, hau da, izan dadila tertulia dialogiko literarioen bidez, hau da, emozioak, askatasunetik, eta hemen Arkaitze Zubiri egon da, eta uste dute horren inguruan ero, aipatu dizuela. Niretzat hori magikoa da. Bestalde batetik, Amaia Serranok eta Iratxe Retolasak, eibezetarako egin zuten unitate didaktiko hori. Baldin eta kafea, hau da, liburua denontzat baldin bada. Bai, hori, niri gertatzen zait askotan, ez, minaren unitatera, joan, eta halako batean konturatzea, min guztiak, medikoak esate dizu, min guztiak desberdinak dira. Eta desberdinak badira, zergatik ematen didazu, beste guztia ematen didazu, antidepresiboak eta antiepileptikoak, ez? Hau da, sujetuak desberdinak bagara, objektuak zergatik izan behar dute berdin. Ordanik ustotoren hausnarketa ere egin beharko genukela zer eskaintzen den, zer ematen den. Eta hor, irakaslearen, ero nagusiaren gurasoen esfortzua dago. Esfortzua, nik ez diot esfortzu ditzen. Eta nik uste du lehentasunezkoagoa lehen esaten zenuen, izan beharko litzatekeela irakurzaletasuna bultzatu nahi badugu, literaturaren ikuspuntu historizista baino, literaturaren ikuspuntu anatomikoa baino, behar dugu irakurzaletu personak. Horretarako, naiz eta hori ez, idazleek askotan aipatzen duten basetxarra diren bestsellerrak ez dakizer, hitz egiten dute irakurle bakoitza gauza bakar bat balitz bezala, eta dieta monotematiko bat egingo balu bezala bakarrik ez da. Liburu batzuk gustatzeko ni, ez dakit, gustatzeko
gure izi, igual irakurri behar duzu lehenago txitoen historia, urte asko lehenago, ez? Alegia, ohitura bat behar duzu irakurtzeko, konzentrazio ariketa bada. Eta inkluso ebasiozko literatura esaten dena, jende batek irakurtzen du ebaditzeko, eta esaten da, gauza txar bat balitz bezala. Baina jende bat dago minaren unidadean, edo onkologiaren unidadean, edo persona batek gaubela egiten hiltzen ari den bitartean, eta igual nahi du ebaditu pizka bat, txarra ez da. Eta hala ere, ebasiozko literatura hori konzentraziozko ariketa bada. Konzentratu egin behar du norberak. Eta inork hemen, behar bada konfinamenduan edo ikusiko zenuten gainera. Inoiz izan badu buru osasun arazorik txikirik edo handirik, ansiedadirik izan badu, estresatuta egon baldin bada, badakiz ez zaila den irakurtza egoera horretan. Egiten duzu orrialde bat irakurri eta ahaztu egiten da berara zer irakurri duzun, ez? Konzentrazio hori falta duelako buruak momentu horretan, edo espirituak nahi baduzu, ez, edo harimak. Eta ez da gai irakurtzeko, beraz, beti da konzentraziozko ariketa bat. Nahiz eta irakurtzen egon, berdin zai, Sherlock Holmes, da, eta Christie edo, igual dio, hori behar da konzentrazioa, zer nuen irakurtzeko bezain beste. Eta ohitura bat behar da, beraz, era guztietako literatura behar dugu, elkarri, eta mundu guztia, esan bat txarragoa eman, okerrago, zailagoa da iraztea, ez kreatiboak izatea. Oso zaila da norberak poemak egitea, mundu guztia imaginatu badago ez den, zezabiltza poemak egiten? Imaginatu, ez? Giro horretan, giro terrible horretan, oso zaila da ondo idaztea, eta gero guk geu benetan konektatuko bagenu, gero benetako irakurlearekin, eta benetan gustatzen zaizkigun gauzekin, errazago jakingo genuke ze pasatzen zaien gazteei. Eta gu geu apasionatuko bagina apur bat gehiago, eta utziko bagenio pentsatzeari, gauza bat entusiasmoarekin egiten edo esaten badugu apur bat ergela garela, eta kritika egiterak orduan ere bero joango bagina hotz joan beharrean, eta utziko bagenio pentsatzeari ondo pentsatzeko, izan behar dela norberak hotz pentsatu behar duela, baina ez du hotz pentsatu behar du, 36 gradutan edo más o menos pentsatu behar du, temperatura normalean, ez? Eta askotan, gore entusiasmoarekin goazenean, egiten garena gero da, kobardatu, ez? Eta pentsatzen du, horrela ez dut esango beste modu batera. Eta horazten gara trampak egiten geure buruari, ez? Alegia, geuk ezin ditugu zuak itzali, eta gero, esan gazteei, venga, muchachos, ez? Zuak nola piztu, galdu egin dugu era bat, hori esaten nuen lehen, egia esan behar diogulak geure buruari, ez? Eta ez, adibidez, gomentatu beste bati liburu bat ona delako, gustatu ez zaigunean, ez gezurra esaten ari gabiltzalako, ez? Baizik eta benetan ez zaigulako gustatu. Eta gustatu bazaigu fenomeno hobeto. Eta gustatu bazaigu ezako ere entusiasmo guztiarekin. Baina gazteak ez dira hain errazak engainatzen. Eta irakurle masak engainatzea zaila da. Eta irakurreak galtzen ari bagara, nik uste dutela geure buruari, esaten dizkigu, egiten dizkigulako trampa gehiegi, eta errepikatzen ditugulako gauzak gehiegi egia ez direnak, eta daukagulako gizakio joera Euskalduno bereziki, pentsatzera hizkuntzarekin daukagulako harreman oso psikiatriko bat, esaldi bat, existitzeagatik ja errealitate bat identifikatzen duela, baina ez da egia. Asko esaten ditu gauza asko, gazteek ez dut irakurtzen, gazteek irakurtzen dute asko, gaztelaniaz nik ezagutzen ditut orain, mila gauza batik, oso gaztea diren irakurle asko, eta irakurtzen dute suarki, eta gero igual bere bizitzan irakurriko dutena, baino gehiago, ze gero ez dute izango horren beste denbora irakurtzeko. Nahiz eta orain pentsatu asko ikasi behar dutela eta etxeko lan asko duki, baina orain denbora daukate gero izango ez dutena. Baina ezin duguna esan da gaztelaniaz edo gaztelaniaz bereziki, inkluso ingelesez irakurtzen dutena. Irakurri, halako zeuretzako zeu kontutan zaituen literatura hau, eta gero euskaraz egin mesedez kenketa hau, eta irakurri zure kontra askotan hitz egiten duen, zure kontra hitz egiten duen literatura bat, ez? Eta zure gustuak gutxietxe egiten dituena, eta, hori nik uste behar dugula, eta behar bat da hitzak aldatzea. Literatura jende askorentzat esaten duguna, edo bestsellerra iruditzera gutxusia. Baina esaten badugu herrikoia, literatura bat, herri bat hitz egiten dion literatura bat, Josa Zurmendik esaten zuen, testu, ez dakit, funeraletan irakurtzeko testu batzuk, kantu batzu tabernetan kantatzeko, izango bagenu tabernetako literatura bat, irlandesei adibidez, nahiko emaitza ona eman die, daukaten tabernetako literatura. Gure aurreritzi guztiek, ez dut esaten horrek kenduta,
konponduko genukenik irakurlekin daukagun problema. Baina irakurleak galtzen ari garela, eta guzti horrek, geure artean ematen diogun elkarretratu txarrak, irakurtzeko gure begiak itxita irakurtzaren zerak, ontzat emateak idazle batek esaten duen guztia ondo pentsatu eta ongo dela, ez. Edo normalizatzeak, gauza bat, arrakastatxoa bat irakurren artean gustatzen bazai irakurlei, gauza hori txarra dela, guzti horrek ez dio honek egiten, kalte egiten dio. Gizarteak ematen dituen gu geuk, gizarte moduan, bidaltzen ditugu mezuak, ez? Hau da, irakurtzeak ematen du nolabaiteko hori. Badukat galdera zuentzat, eta trampa dauka galdera honek, zein da zuentzat ekintza zailagoa, nekezagoa? Irakurtzaren ekintza edo idaztaren ekintza. Argi eta garbi esango didazue, idaztarena, bai? Trampa horrein dator, erantzuna da irakurtzarena. Irakurtzea da beste batek idatzi duen hori deskodetzea. Idaztea da norberak idazten duen hori kodetzea. Norberak bere burua zautzen badu. Gizartaren kontua, eta niri beti etortzen zait mezua ez, eta pandemia ero, danalako gertakizun horrek, ez, esaten zen, baina inoiz baino gehiago irakurri da. Irakurtzaletasunari buelta eman diogu, eta estadistikak unekoek gora egin dute. Ongi. Baina gero pandemiaren eten horretan, ero akabera horretan, halako batean telebistan ikusten dugu, ez? Ez dakit esan, berdin du. Telefono konpainia batek egiten duen iragarkia, ez? Da, badator bizitza, vuelve la vida, vuelve el fútbol. Zulia futbola, ez? Talako batean esaten duzu. Bueno, irakurzaletu zara, baina horrekin puskatzera goaz. Bai, berriro Manolo del Bombo. Orduan, ez diogu, zuk esatu zuen, ez dakagu gizartean eredurik, sinesgarritasuna emango duen eredu lakualistikorik. Bueno, jarretxuko genuke, baina uste hori denbora pasauta da, ez da? Bueno, geratu diamen hainbat gauza... Ez dakidan ez hemen dagoen, aurrekoaren da, baina berdin dit, ez dakidan ez hemen dagoen inor notak hartzen, nik irakurriko nahi dituzke euskaraz, Luis Ternudaren La realidad del deseo Ángel Errok itzulia, eta Las horas del aire Steinbeckena Amaia Palauzak itzulia. Da, puntota haratzen da. Ez que asko lusatzen dira, horren beste galderaren bat itxen bali madut, horrengoari, bai. Nik uste nahiko harri geratu den gauza badala, bueno, bentsat sentsazio hori edokatze, azken literatura, igual gu gehiago zerratu gera hortzaroan eta nera betasunean, geratu jako hor pendiente pixkat baldua geranian eta barreza. Baina dozu modutan badaude ezaugarri batzuk, nik uste komunak dianak, errepikatzen dianak literatura maitatzeko, eta da literaturak inbia gaitxu, harritxu, jakimina piztu behar digu, identifikatu behar gera, mobitxu behar gaitxu baitxe ere, azaldatu, azerretu, ez, arriskutsua dela sinistu behar dugu, eta horre lehioak, balen, mesuk ez namezari erekitzezkigula, eta hori dana, badau liburu, hainbat eta hainbat liburuan hitzetan, ez da. Ikustut begiratu behar dugula ahaztu dena, eta irakurtzen zaudenean sentitzen duzuna ez da odenek eta kritiko solagarria esan, eta solagarria izateaz aparte esaten zuen, metodo infalibla ez da akatsi gabea, metodo bezala, nolabait, metodo kritiko bezala, baina oberik ez dago, zuk sentitzen duzuna, ez irakurtzerakoan. Eta liburu bat, esaten zuen Virginia Woolfek, bukaeran, novela baten bukaeran, ez? Bukatzen bazu leher eginda, osea, nahi duzuna azkena baldin bada, burua ia odola lodituta eta nekatuta eta hor dagoen literatura behar bada begiratu aberzer dagoen hor. Eta batzutan bukatzen duzu ni beti fiestaren bukaerarekin akorretzen naiz. Suspertuta, ez? Eta liburuaren bukaerak bultza egingo balizu bezala errealidadera, ez? Bizitzara, ez? Eta liburu horrek beste bat irakurtzeko goa emango dizu, zaudela zaio. Inoiz gertatu bazaizu, ez? Hori ez zaizu ahaztuko. Eta hori da egia, hori da zeure egia. Ez du beste batena izan behar, ez da izango kritikaren egia, ez da kritikarena seguro ez, baina egi horren bila bagoaz, hobeto goaz, train daukagu iparrorratzarra justu beste partera begiratuta, ez? Eta egin behar dugu apur bat nik uste dut, norabide hori apur bat hobetu, esango du, zuzendu. Nik hitz batzu bakarri bukatzeko, eta ez dakit berezi behar den literaturgintza ero liburugintza. Uste dut horretan sartu izan garela, ero gintza eta zaletik erikutu izan dugula. Eta batez ere zer iditzen dugu, ze trampa egiten dugun Siadekoren estadistikak, ero Siadeko elkarren estadistikak irakurtzerakoan, ez, emaitzak. Hor nik argi daukadana da kontsumoa, ez deitzen dena. Nik esaten didana da, nire ikaslei bintzat zertzerakoan eta gerrilla bat montatzen nahi nahizela Durangoko azoka zu emateko. Baina batez iruditzen zaidalako kanpora begira,
pentsatuko dutela, ze kultura mota da hau, bere liburuak erretzen dituena, ez? Eta ikasleia... Interesgarria izango litzateke. Lehenengo edizioa izan dadila erretzeko. Claro. Eta bigarren edizio bat izan dadila behintzat postu, kuriositatero jakimia piztu. Beti esan dut nire liburuak erretzeko prest nagoela, eta nahi dut hau egin aliketa arazterren. Eta gero, adibidez kontsumoa, zer ditzen diogun kontsumoa, ez? Literaturaren kontsumoa, liburuen kontsumoa, liburua erosteari, ero liburua irensteari. Hori kokaina, hau da, zeigu sartzen buruan, kokaina gramo bat erosi dut, ez? Eta apalean utziko dut. Kontsumitu egiten duzu, sudurreratu egiten duzu. Liburuekin esatu duzu, liburu bat erosi dut, kontsumorako. Apalategian geratzen da urteak eta urteak, ero beste bati oparitzen diozu, eta esatu duzu, putada berarentzat. Orduan, ideia hori, nik uste dut, hortik dijoala kontua, ez? Hau da, benetan erosten ditugun liburuak izan daitezela kontsumorako, izan daitezela kokaren bertsio horretarako, ez? Ez dakiz egia usan behar nuen, baina... Oso ondo, nik uste dut oso bukaera ona gala. Bukaera fenomenala izan dela. Nobioz. Bueno, eskerrik asko.